Bueno, gaurkoan, azaldu behar genizuen Araban eta Bizkaian bilduk dituen eta gauden udaletxeetan mozio bat aurkeztuko dugula. Eta baita ere, azaldu nahi dizuegu apur bat kutxen legearen inguruan daukagun iritzia, jarrera eta planteamendua. Alde batetik, mozioarekin, mozioari buruz, esan behar duguna da, BBK eta Vitaleko Administrazio Kontseiluak Kutxabanken izango duen ordezkaritzari buruz gure jarrera azaltzen duela mozio horrek. Mozioan PNV eta PPek Kutxabanken sorrerarako hartu duen akordioa arguilatu egiten dugu. Erakundearen sorrerarako bilatuta zegoen adostasuna apurtu delako hain zuzen ere. Eta baita hiru kutxen asanbladen babesari muzin egiten diolako. EAJ eta PNV-ren arteko hitzarmena Kutxabanken sorrerarako egin duten hitzarmen politiko hau, azkenean hori baita, hitzarmen politikoa, hiru asanbladek babestutako integrazio kontratua hauts egiten du. Eta horregaitik bildutik gaia berraztertu behar dela pentsatzen dugu, eta bestalde batetik administrazio kontseiluen kide kopurua gutxitzeko erabakia bertan bera geratu behar dela exigitzen dugu. Gure ustez, EAJ eta PP-ren arteko akordio honek helburu bikoitza dauka. Alde batetik, herri honek duen tresna ekonomiko eraginkorrenetako baten kontrola eskuratzarena, eta bestalde batetik, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gizartearen ordezkaritzaren zati bati ateak iztea, helburu bikoitzori. Erakunde publikoek bestalde batetik Kutxabanken duten ordezkaritzarekin harreman zuzena dauka kutxen legeak. Dakizuen moduan, kutxen lege honek tramitazioa hasi du, non eta gizartearen errealitatetik urruti dagoen parlamentu batean, hain zuzen Eusko Jaularitzan. Honi buruz, Bilduk esateko daukan lehendabiziko gauza da, Bildu dela momentu honetan zinegotzi gehien duen indar soberanista eta bertzalea. Eta indar soberanista eta bertzale honek ezin duela lege honen tramitazioan parte hartu. Naiz eta lege hau onartua izaten denean, gure udaletan, kudeatzen ditugun udaletan eta administrazioetan orokorrean lege honek eragina izango duen. Horregaitik, Bilduko ordezkariok, Bildu alderdi moduan parte hartzea posible egiteko bideak zabal ditzan eskatzen diogu Eusko Jaularitzari. Bilduko alkate eta zinegotziek kudeatzen ditugun erakundeetan eragin zuzena izango duen legearen erredakzioan parte hartzeko eskubidea aldarrikatzen dugu. Bestalde batetik, gure ustez, Eusko Jaularitzan tramitatzen hasi den lege hau, PP-ek eta PSOE-ek bideratzen ari diren lege hau, privatizazioari ateak zabaltzea helburu duela uste dugu. Eta horretarako datorren astea amaitzen den emendakin epea adostu dute. Baina guretzako, horren garrantzitsuaren legea ezin da egungo errealitate politikotik at eraiki. Lehen esan dugun moduan. Bildu aktore garrantzitsua baita Euskal Herriko gizartean. Bilduko ordezkariek, kutxen legearekin, horiek esku pribatuetan uzten dituela deritzogu. BBK, Vital, eta kutxabera. Eta batez ere ez da gizarte lana berbatzen. Indar, abertzale eta askertearen eragina gutxitzea helburu duen banaketa instituzionala da proposatzen duena. PSek aurrezki kutxa eta kutxabak gizartearen
gizartearen eta herriaren zerbitzura jartzeko aukera ezin hobea galdu du. Bera aukera beste bat izan da. Madriletik etorritako agindua bete-betean kumplitzea. Estatuko legearen araberako aden legea proposatuz. Berriro ere, Rodríguez Zapatero bere garaian esarritako irizpiden jarraipen huts bat besterik ez du egin. Jarraipen hutsa eta akritikoa. Ezkerreko eta soberanista den ikuspegi batetik Bilduk aurrezki kutzen kontrol publikoa bermatzea behar beharrezkoa dela deritzogu. Privatizazioari ateak itzi bat zaizkio, beraz. Horretarako, argi dagoenez, erakunde publikoen ordezkaritza 150 beharko luke izan, eta ez 140 PSek planteatzen duen munduan. Erakundeen ordezkaritzarekin egiten den banaketarekin ere kritiko agertzen gara. Eta PP eta PSren alderdikeria somatzen dugu eremu honetan. Proposamenaren arabera, udalen ordezkaritza gutxitu egiten da. Eta igo egiten da Batzar Nagusi eta Eusko Jaularitzaren parte hartzea. Guretzako horrek konnotazio politiko argia dauka. Argi baitago nor dauka ordezkaritza gehien momentu honetan udaletzeetan eta nor dauka ordezkaritza gehien Batzar Nagusi eta Eusko Jaularitzan. PSek 105 eta 106 igoko ditu Eusko Jaularitza, gaur egun inungo ordezkaritzarik ez daukan Eusko Jaularitza eta Batzar Nagusien ordezkaritza bera. Eta galtzailerik nagusiena noski udalak izango gara. 130 ordezkaritzatik 117 pasako baikara. Guretzako honek, erakunde publikoen ordezkaritzan aldaketa honek helburu politiko argia dauka. Udaletan, indar gehien duen ezkerreko alternatiba soberanista bakarra baztertzea eta alboratzea.